Euskadi, 2026. Elena Mujikari etzaio bizitzan ez zer falta. Zaletasunak ditu? Maitagarriaren seme bat. Eta bakez betetzen duen alaba. Ea hiltzen zaren, gilipollas! Eta bikoizketa aktore... bikaina da. Baina bizitzak denan kasgora jarriko duen sorpresa bat dauka gordeta. Ja, eta ezin da beste balorazio mediko bat eskatu. Zer egiten du hemen? Derrame bat eman dio. Desente igertzen zaio, ezta? Duela 5 urtez dela hemen bizi. Eta ez ustekoak badakigu. Bata bestearen atzetik datoz. Baina, zer da hori? Bala bat da. Hemen gaude, familia zoriontsua berriro bilduta. Hija de puta. Ilusioz beteriko lanerronkak. Karrera literario oparoak. Eta harreman afektibo osasuntsuak. Eta Andre honek Kennedy hil zuen. Eta egingo nuke berriz. Hasiko gara? ¿Dena ondo, Elena? Zer pasatzen zaio? Senarraren agertatu zitzaionetik oso gaizki dabil. Eta seme alaboiekin. Esan didate hemen ondoan dagoen bazarrera joan, eta gauzak lapurtzen dituela. Emakume gaixua. Aurpegira ere ezin diot begiratu. Haunek ikusi dut lehenago. Nire amari gertatu zitzaion. 50 bete, eta pum. Mutu. Baina, Helenak ez dazka 50 urte. 50 urte jo? Utzienez. Begira Josu. Kaixo. Kaixo. Probatzen. Bai. Sartuta nahuela uste duzu? Bai. Gogoratu zeinek pagatzen dizun. Berduan ez. Bueno, berandu nabil. Beharrera noa. Alana dukazu? Bai, nik bai, bikoizle naiz, zuk. Uste nuen hori hobi bat zela. Enaz bazkaltzera etorriko, beraz, aitagaz gelitu beharko duzu egun oso. Ezin dut klasea daukat. Ba, klasera eroan zugaz. Agur. Agur. Aita, ja, soinutxokin, bale? Orain zure alabarekin geratu naiz. Orain txetorriko naiz. Eta emango dizkiot eskuminak zure partez. Lasai. Joder. Hala, asko zobeto. Ez
ez, aurrera naiz depilatu ez. Pelutxezko hartz baten moduko hankak ditut oso leunak, bai. Bai, bezapetan ere bai. Ia mingainarekin iristen naizen? Bai, jakina. Oraintze bertan gainera, Asko falta zaizu? Ezke pesado. Ja. Bale, ba oso ondo. Bai, busti egin nago, bai. Bueno, hitz egingo dugu, bale? Maite zaitu, eta hor. Nazka ematen didazu. Telefono bidezko terapiak ez zuen funtzionatzen, Paul. Gauza berriak frogatzen ari naiz. Arbaitek ordaindu barko du alokairua gogoratzen? Nik orain lan bat daukat. Bai, aitan ipurdia garbitzen. Bueno. Tip horri, maite duzula esan diozu? Paul, isildu. Joder, ez da inzaia. Kaixo? Ni hao? Prohibido tocar bola. Zergatik. Madarikatua dago? Madarikatu da ez, mármol, su apurtu ordaindu. ¿Tiene por puesto de cocinero? Ez. Bueno, ez dakit, igual honi interesatuko zaio. Ez, Paul, ez. Baietz, horrela porno utzi dezakezu. Ez da pornoa, linea erotiko bata. Konturatzen zara amaren antzartzen ari zarela? Biak prostituitzen duzu ahotsa diruagatik. Nik ez dute zer prostituitzen. Ez. Bai, Lucia naiz. Bai, ala da, bai, orangutan baten besapeak ditut, eta bide batez. Maite zaitut. Paul, naiz, mutilagunak utzi ninduen artauru bat naizelako, eta orain hile egin nahi dut, baina berez, ez. Zen nartzizista bat naiz, eta gehiagin maite dut nere burua. Barkatu. Begira, kontua da duela egun batzuk gure etxera jatetxe honetako janari iritsi zela, baino gutako inork ez zuen ezer eskatu. Horregatik jakin nahi dugu nork egin zuen eskari hura. Karda hor, zer nahi eskatu? Ez dugu ezer eskatu nahi. Nork eskatu zuen jakin nahi dugu. Nor eskatu? Hori da, nork eskatu zuen. Zu eskatu. A ber, ez, gutako inork ez zuen ezer eskatu, bale? Kontua da, ostegunean gure etxera iritsi zen janarian, bala bat zegoela. Bala bat, ulertzen, pistola batena, bang, bala. Bang. Bai, bang. Eta jakin nahi dugu nork egin zuen eskaria. Nor? Nork. Nor? Nork karekin, ostia, ez da inkonkuratu. Paul, lasai. Jakin nahi dugu nork eta zergatik. Zergatik? Zua darra jotzen ari zara, ez da? Igual bai, igual ez. Guazen hemendik, Paula. Ostegunean janaria ez. Nola ostegunean janaririk ezetz? Itxita zegoen jatetzea seguru zaude? Itxoin, ni jabeari kaldetu. Ostegunean janaria bai. Ez, ostegunean janaria ez. Zuntzun jabea. Jabea pixka bat kabroia da, ez da? Eta azkarra, zuk patagizu nola esan izpilua txinoz? Hor nau. Baina, entzun duzu nola hitz egin didan? Nola hitz egin digun? Bueno, Lucia, zu ohituta zaude, bale? A ber, hemen jartzen duenaren arabera, jatetxea ostegunen irekita zegoen. Osake, gezurra esan dit? Gezurra esan digu. Berriro sartuko. A ber, ez, Paul, ez dago zentzurik. Emakumeak ez digu ezer esango, baina ideia bat daukat. Ui, ze bizioa pornoarekin. Errezortzi piti eta ito zaitez estulka, meze. Miguel... Lucia, esan? Mesede bat eskatu behar dizut. Ui, mesede, ze mesede. Oize aurpegitxua. Gizonen batek esnatuta mantendu zaitu garrobean, ala? Bai, baina ezuk imaginatzen duzu moduan. Ondo zaude? Superduper. Milaka galernek joko dute kostaldea, baina elkarrekin gauden bitartean, ezingo gaituzte ondoratu.
Geneuke sekula nolangorik esako. Ze, Elena? Ez, izun nondik atera da telesail hau? Txinatik? Bai, dinot, baina noiztik bikoizti ditugu olakoak. Ez dakit, Joseanek esaten du klistona lakasta izan duela beste herrialde batzutan. Joan egin behar naz. Baina, olaintxe ilitsi zala,